Bai, ekoizle bezala gero, suposatzen dit salmenta zuzen bat dit, jendeak nahi gero zuzenen erosteko aukera ematen du gero azokak. Nik gazta egiten dut, eta gazta zuzenen saltzea gero. Azkenen hori da nire helburua eta azokak ematen diten aukera. Jendeak guk ezautze deu, jende guk ezautze gatu, badakize produktu egite deu, eta badakizer aidan eosten gero. Ni larun batero etortzen naizela, ohitura bezala. Eta, azken 2 aste hauetan honen falta nabaritu dugu eta... Ez da bakarrikan tradizioa, gure produktuak atera bara daukala eta baserriak mantendin behar diala. Inaxio, Itziar, Leire, Jose Angel, Nestor, Miren, Edurne, Gregorio, Jose Antonio. Garaian garaikoa, sagarrak, perretxikuak, tomateak, piparrak, babarrunak, balda gauza hoberik, modu ezin atseginagoan. Zuzenekoa dela, badakizu freskoa dela. Bertakotasuna, gertutasuna. Azokan erosita bermatzen du, hori erostea gauza bat hemengoa dana, ez? Eta konfiantzazko produktua dela. Zein behar dute bestela beraiek, ez badute saltzen hemen, nola egin behar dute, etxe edo... Egoera hau da zaila denentzako, baina ezin bali mezu lurra landatu eta lurretikan lortu dezuna saldu, netzako behar berrezkoa da. Eta horiek desagertzen baldin badira, urrutiko produktua konsumitzea ez da ez osasungarria eta ez naturarentzat eta ez gizartearentzat ona. Eta supermerkatu asko, baina asko zobeto. Bai distantzialetik, bai saltzailearekiko segurtasun aldetik. Azkenen gero gutzako daon salmenta leku bat faltako litzeke eta orduan beste aukera batzuk bilatu beharko ginuzke, baina egia esan zailegoak die. Formula honek etorkizuna eduki dezakela iruditzen zait eta hasiera bestik ez da eta hobetzen joango da noski gainera.